aurkeztea tokatzen zaigu herrian zehar jarri ditugun buzoi eta panelak. Pixka bat helburua da herrian zehar banatu eta auzo ezberdinetan bai udalak herriari eta herriak udalari informazioa elkartrukatzeko gune berezia. Helburua izango da herritarren parte hartzeko estrategia integral honetan elementu bat eta balebide gehiago izatea. Hain zuen ere, herritarrek egin ditzaketen iradokizun, kexa, eskaera eta denalakoak udalean bertan jasotzeaz gain ere euren etxetatik gertu eta euren bizilekuetatik gertu ere horrelako gune bat ere izatea. Ezaz, pixkat funtzionamendua izango da, guk astero egingo duguna da udalak egingo du horrelako mezuen jasotze bat. Pixka bat, ondetezken kexa eta iradokizun diferenten artean. Eta, gero, asmoa dago beti ere feedback hori ere bermatzea, alegia. Jasotzen diren mezu guztiak erantzun bat izatea. Eskatu nahi dugu herritarrei ere euren mezu guztiekin kontakturako bideo bat ere jartzetela, bai dela telefonoa dela, e-mail bidea dela, edo inork anonimatasunean bere mezua jarneko balu, hori ere bermatuko nuke beti ere udalak eman beharreko erantzuna web orriaren bitartez, urretxubizez.com web orriaren bitartez egitea. Jonek esan duen bezala, egitasmo hau da tresna bat gehiago jartzen dugu herritarren aurrean, udala herritarrengana gerturatzeko eta herritarrak udalare baita ere. Askotan maila oso abstraktuan hitz egiten dugu, baina fisikoki iruditzen zaigu horrelako baliabideak behar ditugula. Baina aldi berean ere jakin beharra daukagu herritarrengandikan ere gertutasun hori somatu beharra daukagu eta askotan udaletxera kexa bat egiteko edo proposamen bat eduki ordez kalean bertan, okurritzen zaizkigun momentuan bertan iradokizuna jasotzeko baliabidea jarri dugu. Esan behar dugu, seriotasunez hartu nahi dugula kontu hau, beraz, jartzen ditugun kontu hauek erresponsabilidadez tratatzeko eskatzen diogu herritarrei, guk ere halaxe hartuko ditugulako, esan nahi da, jartzen diren galderak, proposamenak guk erantzun egingo ditugula, eta eskatzen zaie herritarrei badakigulako horrelako mobiliario urbanoa jartzen dugunean, zaintza kontuak eta nola egiten ditugun, eta eskatzen zaie herritarrei mesedez, ondo zaintzeko benetan danon diruakin egindako inbertsioa delako eta hori mantentzea komeni dalako. Eta herritar guztiek parte hartu dezatela inongo zalantzari gabe eta jarriko dugun informazioa probatzen joango gea parte hartze prozesuan agertu diren zalantza handienak, bandoak direla, udaletxeko plenoko kontua direla, hartzen ditugun erabakiak direla, holako kontuak egongo dira, baina benetan herritar beste edozein informazio nahiko balu eskatzea besterik ez du, bere auzoan, bere gune bakoitzan bertan jarriko dugulako. Eta ez da bakarrik izango udalak erabiliko duen informazio panela, baizik eta herritarrek auzokidek beraien egitasmoak aurrera ateratzeko panel hori ere erabili dezakete modu formalago batetan.